Osasuna! Hola, somos María e Ismael, los novios de la boda del 6 de abril en Sevilla. Y nada, hemos venido aquí a San Mamés, a este espectáculo de partido, a estar aquí con la afición, con el equipo y esperemos que ganemos hoy, el Derbi Vasco. Que ganéis. ¡Aupa Atleti! Peña Zurigorri inauguratu zanean, Raúl, Bibian eta beste batzuk etorri ziren goikota, eta gura aititek 100 urte egin deuselez, ezin izan zauen euregana hurbildu. Orduen Rauleri eta galdetu genionia etxera etorri alba da, eta detaile oso handia eduki zuen eta hurbildu ziren etxera, sartu ziren, neskak bebai. Hurrengo egunean, inori ezer esan barik, kotxe hartu, entrenamendu ostean, eta eguerdian etorri izan etxera, bera bakarrik. Eta, bueno, oparitu zotxon kamiseta bat, eta berarekin egon zain jesarrite hitz egiten eta hori. Eta, bueno, esan dozotxon, guraldi hona egiten debenean maiatz bueltan edo, igual joan barko da San Mamesera, ez da, palkora edo partidu ikustera. Eta, bueno, gaur da egune, akordain da, gogoratu da, eta hemen gauz, lau lobak aititegaz partidu ikustera. Kuriosoa da, kasualidadea da. Azkenengo partidua etorri zena izan zen Raulen debuta izan zen. Raulen debuta, eta gaur justo dator Raulen despedidara. Azkena, ez lehena eta azkena.